Ehunka lagun batu ziren larunbatean Laudioko Gazte Egunean. Gazte asanbladak eta Susiri Jai Batzordeak antolatu zuten ekimena eta positiboki baloratu dute izandako harrera. Bueno, pizka eta hau egin genuen, Laudioren egoera pizka tilda zegoelako, kulturalki, ere espazioen falta nahiko ikusten nahi zen pizkat gazteetan, ez egoela espazioak, duela 5 hilabete gaztetxea itxi zuten, desalojatu zuten, eta pizkat Laudio berriz gazteak pizkat zer ahalmena duen ikusteko, eta bueno, duela 2 hilabete biltzen hasi ginen pizkat hau guztia egiteko, eta nahiko ondo atera da guztia. Gure ustez nahiko ondo atera da, adibidez tiketak atera genituen eta 24 ordutan saldu ziren jada 200 tiket, guretzat harritzekoa izan zen. Gero beste 100 atera genituen eta 100 horietatik ere beste pila bat saldu ziren. Eta horri ikusten da ere gazteok badaukagula indar hori, herria behar piztu nahi dugula eta herrian badaukagula zereginik, gauzak egin alditugula, antolatu gaitezkela eta horri ikusten dugu indarra dugula eta gauza asko egin ditzakegula. Azkenean gazteok gauzak egiteko daukagula eta pizkat herriak berpiztea nahi dugu. Azkenean beti plan berberak daukagulako, tabernetan sartzea, betiko musika entzutea, ez dakit, pizkat ere kinten diferentzia nahiko nabaria da, beste herrietan igual ez da hain nabarmenat, baina bueno, nire ustez gaurko eguna nahiko ondo atera dela eta espero dugu hurrengo urteetan dinamika honekin segitzea. Unaik esan duen bezala, ibili gara biltzen 2 hilabete eta jende nahiko bildu gara, eta hemendik ez oso epe luzera begira, epe laburrera begira, uste dugu jende desberdina bildu algarela eta gauza desberdinak egin. Egia da ere espazio bat behar dugula eta espazio hori eskatzen ari garela, eta espazio hori izan da laguntza gehiago izango genuen, baina espazioa ez dugun bitartean guk gauzak proposatzen jarraituko dugu, eta espero dugu herria gaur bezala giro honekin mantentzea eta gauza berriak sortzea eta gauza berriak proposatzea.